Eta gizona, Marinu esales, zer egoten zinien? Euren lekuetan edo baseetan, ez da? Basen, bai. Orduan, han egozan danak, gizonak danak izango ziren marinakoak. Da gu egoten izan, normalmente, urtebi leko bat, da gero beste leko batera, holantxe. Orduan, klaro, hori bere kanbioa, ze beste leku horretan, seguruenik barriro ez da bere lagun guztiek barriro inbeharra. Bai, erreza da, erreza da. Además, amerikanu amabliti ez. Ensegida egiten zue, ati eta hori. Baina, klaro, lagunek bai, esan zulez, urte bizen, ez tozu gure horren beste, osea, lagune bai, no ez kontakto larrei. Badakizuk ez una cosa... Bai, deporak itxireko izango dala, ez da? Bai, hombre, amistadeko nakein zuzen, bai ez diferente. Hemen laguneteko zuz, bizi guztikue. Bai, betiko lagunak, ez da? Hori, ez existe. Bai, bai.